Onjo baltzak, Bai, ategi bilarekin. hori da. Vale. Osagaiak esan ditu momentatien. Bai. Ataren gibela, ontxo beltza, eta hemen bi arrautz. Perrexila, olibolioa, eta katz larria. Hoxe. Listo. Bai. Eta hau, sorpresa, joxio. Bai, hau lagun batek ekarrizkut, bueno, hor dauz. Juan, martxan ipiniko dugu, zua. Vale. Osagai harrak ekarrituzu. Bai. Hoi momentuz, lehenengo jarrikune da, hemen Bai. onjuak txikitu. Zen, zu bizket indarrian jartzi, ez da? Ba, erdire gitxu gara bera. Oso no. Ez talarre gogorrien bihar, así que, Vale. zabaldugu. Kalantxa. Oh, behitu, zahar hartzen duan. Bai. Bai, garbi ja, Ba, oingo sasoien ja oso gotxo Bai. oso zaile da, ja negu sartu dago eta Hemen batzutan kamotikan igual itxura harra eukitzen du, inoko irekitzen orduan Bai, ezaten da harrak, arazu, ez da harrak, harrakin da. bai. Bueno, barrez, gure, Bai, jo gure jateko parakin orduan. hartute daz, eta ja Bai. lurrek eta umel dauz, eta ja harra Bai. dautopera. Hori da. Ni pentsatzen nuen ezan martzen nula gure parajean ontsuak ezak harrika. Bueno, batzutan bai, Iritsi zait. Bestetan, Hala iritsi zait, amor. Bai, batzutan bai, holako Bai, pesaten bai. duz guk, bizkaitxarro Bai, bai. karo, hori, Familia eta bai. Eta prepautan egon da. Ba. Ba. Bien. Bueno, ordu ninguz onguek Bai. pinigu zeiten, Bai. eta... Astiro inguz. Joan nahiz da jetxi pixkatan izo ingo dut, indar pixkatan mango dut, ezta? Bai, gero txu, baina oina hasi egitela horan pixkate peltzen, Vale. astiro, eta gero... Oso ondo. Esati bat. Txu bat. Pixka kombinau, bustenan alderdizia eta txapelan alderdizia, ez da guztiz desbardina testuria. Izango dala uste dut. Baik izango da. Hau egin bitartean, esango ditugu, ontxo hauen izenak. Bai. Hemen... Ardilak. Hori da, bai. Edo- Ilarra, Zer da? ilarra gorria. Ilarratza edo ilarra. Bai, bueno, bai. Utxura bera, bai. Gero, nikaluek eta kantareluz. Esne gorria eta Bai. kantareluz. Bai, o mendiko angulak. Bai, Bai, hori da. honek lagun batek egarri dauz, hiror andaluzek, Bai. harrapa eskuz, da bueno, eskerra gorri, zostatzien, gauzen sasoien eskendune. Harrapatu bildu hortzen Hoxe. izaten da, oza, jaso, Jaso, segun zenen terrenuan Harrapatu, gabiltzan, bai, hoxe. segun zenen adan terrenua hori Bai. izaten da, ezta? Bai, da Jaso, bueno, harrapatu o bildu. hoxe. Hirurak balekoak, hiru aditzak. Da hemen dugu, Abek, paitaki bela. erakusteko bakarrikan, ezta? bai, harrek erakusteko, ba, bueno, anedota Bai, moduen. hori da. Bai, hau paitaki bela, Bai. hau berez, inbilitzake, bueno, sanak eta kendu, Bai, baina hori da. guk zelan plantxarako biarrizengun, ez da guzetan sanik endu, zuzenien ebaiku holan, eta... Horiko bere ukiko du eta bulta eta Bai, bulta, ezta? lehenengo onguek onde itxizela Hori, hile, bai. eta onguek egin dauzenien, ba... Ez da hori jotortak atxoa botako. Bai, bota. Eta onguek egin dauzenien, ba... Iska, bulta mango dut txiskatala? Bai, hona egin. Horrekin, Ba, hori da. Ondo manejetan, Bai. parrillarako eta Parriakin haituta zabeta. Olako tenazak, bai. Bai. Bakotxak gero esku hartzen zago gauza bati eta... Bai. Erke. Hau batzea. Bai. Ez, hau ontsu, ez, amintxu. Bueno, gero paikien, Bai. Gibela ugarri do, bertan izteko. Bai. Hau bat horra astiro hau. Jarra itxura, Bai, useine, Bai. Bitartean esango izuet, hemen dakat telefonua. Telefonua QR bitartez, aukera dakazu gure errezetak ikusteko. Badakizuen nola dan hor lauki txiki horretan, hortzen klikatu telefonuakin, eta berala ertentzen dira gure errezetak. Guriak, beriak, azteontakoak, bai aurreko aztetakoak, eta berriz ikusi nahi izan ezkeo, gu bertan, azitzen gabotei eman, dago martxan, ezta? Hori da. Gogoratu hori. Eta nola ez, iradokizunak bidali lasai, onak, txarrak, danak onartzen ditugu. Danak. Eta joko ematen dio baita eritzeituko. Hombre. Bai, zuzenketa dala, ez dala, bai. Bai, azkenan momentu izkotu izango dala, zeia. Ja,
egin dut zura. Basoek bidari lazai, eta guk erantzungo. Hori da. Bueno, honek, oin sue bajatuko ze pixkat, Bai, eta bai, itzalin zu. bai, Bai. eta Vale. beste sartan abe, hau ipiniko topera, Tope, jarri tope. Bai. Eman, bilduri gabe. Hotxe, holatxe. bai, Eta engot, holako bai. filete batzuk, Ni berotzen da nien botako zu, ez? Bai. Bai. bero du nien, hori jo barik eta zebarik, zone beraduko Bai. nahi kukoipe. Holaxe. Osagaiarrak. Ategi bela, ontsuak, gero arraz gorringo bat. Bai. Bai. Momentuz, irura Platu gustatzen da. zaizkit. Bau platu okurri duetan egun baten, ze izen zan lehen errebueltu eta egiten duzen asko jatetxien. Bai, Eta gau parrilean hasi nintzen nien, eta bai, neuken denborarik, Bai. errebueltu gehiago parrilean egiteko, bai, dana, eta orduan, kendu nituen onguek errebueltu kartatik. bai. Total, egun baten, ba, okurri duetan hau platu egitea, eta arrezkero, baina barri hasi gara onguek jartzen menuen, eta Bai. kartan da zegin, ba, Bai. bueno, aukera honekin zekado, eneuken astirik tortilla gehiago. Eta horren eukitzen dituzu gorrengoak prest, eta gero pam jarri, eta listo, ezta? Momentu, entak berbaetan duz, da, listo. Bai. Ba, Ondo, montaje ondo. errezago da, eta Bai. dana Nik- brazan egin du. Bai, eta nik aukera nahi baita ere gorringoa nik neuka auzitzia. Karo, Bai, bai. Tak. Ontxo, zoikan ekarri, gaz pixkatekin, eta gero, tak, zabaldu eta momentuan. Hori da, ontsen. Bueno, ba, hori ja listo dau. Hau tope dau? Hau topera dau. Bai. Bai, zituen hartzen indarra. Bai. Eta etxion poaiten zunean entxen parrilla gainen itzen zu? Bai, Bai, parrilla estu baten, baina justu buelta eta buelta, Buelta eta buelta, Bai, hori bai. da, hori da. Bai, justu buelta eta buelta, bai. Gogoratu guztioi, nundakan jatetxea, hortzen dima birian, hortxandio herrian, irutokitatekan jutia da, bai legutianotikan, dimatikan, eta baitare zea, Gazteiztik, Bai, bueno, izan legutia, no? bai, Dima, eta gero arrasate tipe, ara maizotik, baitare, kursetatik. baitare, bai. Bai. Eta urkiola, Jesus, ez Urkiola di, bai, oixe. Ez zaten burura etortzen. Bueno, hau listo dau, Bai. Zinguzu, zuzenien plateria jarri o platertxo batea atea horrena. Grazak entzeko, igual ingo dugu horrena Bai, honea. papeltxo baten igual jarri, Bai. segundu baten. Hori da, segundu batean honea atea zazu, Bai, eta gero txukuno geldituko zau platera. bai, Bai. bai. Xo, atara. Zildean zati politia da. Hori da. Tipua fenomenua, jatetxia bezalakoa. Entxen kanpoan astuak, taldea, ramankulo bereziak, Oxe. ikusteko Totala, mokoa. totala. Bai. Eta oin bat, honeke, ez duz papelin jarriko, euren horizio pizkatxoa Bai, konserbo da izien. hori da, bai. Eta, Bai. Hori da. Nik aukeratze baren baka, eta hori bai. hoxe. Hori da, tak. Bai, ingutana fondo bat jarri, Bai. ongoekin, eta bai. gero beste ganin jarriko zeu, Bai. eta arrautza gerdi zen. Txendotore, Hoxe. Hor herri guztia ikusten ongo da, Otxandioko Claro, txeko Andriak eta, A ber. Txen Bazkal onduan ordu hona guri ikusteko. hoxe honena, hoxe. Hemen, artista, herrien artista da kasu artista. Bueno, hau, alde batetik, listo. Oin, baitak ibela. Batxe jarriko, iraldien, zati bat. Bestaldien bestie. Arra razilua, Bai. Bai. Eta, hemen erdi zen. Gorringo bakarrikan? Bai. Ah, oli jotan da eskazu. Bai. Ah, bale. Gehien bat olio putxat ibiletzen, Bai. ez daien pegau, arrauzi hormetara, Bai. eta gehatu egiten, Oh, fabuloso. holan, Bai. bere jilikututxu bat, Bale. eta gatza. Eta hoan gatza, zuk zani jamarte eta zun pentsatzen zu baino gutxi jo. Hala, pitxe eta holan, holan. Tangatakatxu bat, Hau saleroso deua. hor,
Listo. Listo, Prest. perfecto. Bale, ba, hemen gaurko bigarrengo platera, eta azken ukituak izan, da bere lanator aukorratzea, ostu baino lehen. Ontxoak zatitu eta oliotan gozatu. Ate gibelaren bi zati eder zartagian, buelta eta buelta. Bi gorringo ipini. Eskatagatza eta perrexilarekin apaindu. Ontxen, beru.